Nire bihotza, uste dut baietz, baina oso parekoa da. Bai, hori da nire helburua da Eskoziako pasaportea da. 27 urte dira Diana Aird Durangora etorri zela eta hemen egin du bizimodua. Eskoziatik kanpo bizi direnek ezin dute bozkatu. Jeff Waters ere egoera berberan dago Bilbon, botorik eman ezin, baina irrikaz jaioterrian zer gertatuko zain. Sí, de que no, está emocionante, está bien. Ezezkoaren aldekoa bata, independentzia nahi duena bestea, baina biek uste dute aberasgarria izan dela eztabaida Eskoziako gizartearentzat. Hori da oso positiboa. Azken egunotan autonomia gehiago eskainiz Westminsterrekoek eginiko promesa mordoak kanpainari bizipoza eman diola diote biek. Están prometiendo cosas que hace años dijeron que era imposible. Eskoziarrei urteetan ukatu zaiena segundu bitan eskaini dutela dio Dianek azarrea eskutu ezinik. Está bajando los pantalones rápidamente y nos está ofreciendo cosas que no hubiéramos conseguido de otra manera. Jeffek dio banatzearen arriskua ikusi dutenean etorri dela Londresetik eskuzabaltasuna. No es tan importante, creo yo, si formamos parte del Reino Unido o no. Politikarien mesedetarako debateak direla dio eta ondo ikusiko lukeela Britainia Handiaren barruan jarraitzea. Me siento bastante representada porque mi madre os va a decir que ha votado que sí, con 86 años. Dianek berriz nazionalista inoiz izan ez den 86 urteko ama konbentzitu du bere partez baiezko botoa eman dezan. Jaioterritik urrun, baina inoiz baino gertuago Eskoziatik.